Kaixo arratsaldeon ongi etorriak Antigoko pilota txapelketa gaur hasten da. Joan den larunbatean, benetan egun bikaina izan genuen, batetik Antigoko izurun pelota eskolako umetxoak aritu ziren, eta bestetik garai baten profesional izandako lagunak, Oinaz Bengoetxea, Koka, Sarelegi, Eulate hemen izan genituen, eta ja gaur 75. edizioan torneoari hasiera emango diogu. Bi partidu ditugu, batetik promesa mailakoan, Zubizarreta eta Joel Azkoz, Gerriko Gorriz ditugunak, Gerriko Ordinez, Oian Etxeberria eta Loza. Pelotainen aurkezpena egiterakoan, Beñat Zubizarreta, Lazkao jaiotakoa, bere jaiotegun eta benetan bitxia, 2005ko, 5. hilabeteko, 5. egunekoa. Hau da, 2005ko maiatzaren 5ean 18 urte bete zituen. Bere atzelaria, Nafarra dugu, Oberen elkartekoa, Joel Azkoz, 19 urte dauzka. Kontrarioak Oian Etxeberria, Oiartzorra, sekulako etorkizuna duen mutila, 17 urterekin, Oiarpe elkartekoa. Oraintxe gutxi senior mailan gainera orduan Gipuzkoako herri arteko txapelketako titula lortu zuten. Bere atzelaria, Carmelo Loza Errioxarra, Barberito klubekoa. Epaile lanetan, Mikel Txoperena eta Jose Felix Solano, gaur gurekin komentarista lanetan daukagun, Asier Arteaga ondo zagotzen duen Asier. Arratsaldeon. Iepa, Arratsaldeon. Zarbuzkea. Oso ondo. Ezin orain arte zurekin hitz egin, baina lehengo larunbatean hementxe zuren gaundenean esaten zenidan, bai, konpromisoa dauzkat larunbateko partidua, igandeko partidua, zer joan dira? Ondo. Dune bilizea. Bueno, larun baten Mansia de la Sierra, Errioxako beralden dagoen herri txiki eta polit bat, eta igandean Kel, baita Errioxako herri bat. Zeinekin eta egin zen? Jogatu denun larun baten nita Merino bigarrenak Labaka eta Irustaren kontra, eta igandean nita Laiz Galartzak, Elizalde eta Saintzen aurka. Egin zen. Sortan irabazi, bi partidez. Nola. Bueno, eta gira torneoak horrezen zaigula. 75. edizioan, garai baten aspaldi hiru kategorik izaten ziren. Orain ere baina orduan hiru kategorik gizonezkoenak, gaur gizonezkoenak 2 eta emakumezkoena bat. Bai, pelotariak segurunik ezagutzen dituzu. Bai. Zubizarreta eta Oian Etxeberria bintzat seguru. Joel Lazkoz eta Carmelo Loza akaso kusixiago, baina bi aurrelariak ondo ezagutzen dituzu. Bi aurrelariak oso ondo ezagutzen ditut. Etxeberrian kontra dela asko ez jogatu nun Oiartzunen. Zubizarretan kontra ez de jokatu baino entrenatu bai. Eta Carmelokin oin dela gutxi Antxon PBT-ko finala jokatu nun. Eta pixka dola hiruetan gutxinea ez dutena Joel Azkoz, baina, nahiatu ezkit, eta gauza interesgarri dauzkela eta ikusteko zegi esan partidua. Nade ikusten duzu partidua hasi aurretik? Bueno, nik ustez Zubizarretan frontoietan lehen urtean ikusi genuen, zenbat jokatzen duen, eta pixka eta apur bat gorri gustatzen beregatik. 3 partidu jokatu behar du bikote bakitzak, lehenengoa galtzeak ez du zertzea esan nahi, baina lehenengoa irabaztea ze importantea den. Bai, batez ere, nervio horiek eta hasierako nerviosismo puntuik entzeko, ez? Frontoi ezberdina da, pelota ezberdina dira, eta ezberdintasun berri baten aurren, pelotariek izategu inzertidun beha, eta pixkat nerviosismo puntoi lehenengo partidutan, eta lehenengo partidu horrek irazte, lasaitasuna handia ematizu urrengo biak afrontatzeko. Bai, eta galtzen duenari ere, komeni bintzat, ahalik eta tanto kopuru gehien egitea, beti ere sailkatzerako orduan, 3 bikotetik 2 lortuko dute final erdietarako txartela, eta hori, galduta ere tanto asko egitea komeni. Gero, bigarren partiduaren polita saltzen da. Alberdi eta Liziaga, Fernandez eta Olideren kontra, hori gero ondo ezagutuko dituzunek. Bai, Alberdien kontra, jogatu zen dut, Liziaga esenatzen oso ondo babil, eta ikusteko gogoa handiz. Eta, Fernandez eta Oliden bai, Fernandez Errioxarra, oso bizi jogatzen duna, eta Oliden Oliutarra, atzelari segurua. Gaur Donostialdean eguraldi bikaina izan dugu, berare izango nuke, eta Hondartzako orduak oraindik ez dira dena pasa, baino jendeak zenbat eskertzen dueneia onuntzara etorri, itzalera etorri, xerita egon, partiduari begira egon zenbat eskertzen duen. Bai, nik esan gaur demorak entornea, xeriak eta laurden aldea inguratu nez tontoia, eta ja jendea zaitze hon esitatzen, ez edo, ni berritos minutu batzia, eta jendea ja zai, leku hartzeko, eta bai, ikusten da jendea, kariño berezi duela txapelketa honi, eta abera hasiera hona ematen duen. Bai, ni ere horrek harritzen hau, nola goten den jendea pelota gozez,
zazpitan jaialdia, baino segitarako jendea etorri zaio goten dela. Bueno, pelotaren aurkezpena egin behar dute. Eta Inigo Biagana laguna arduratuko da hortaz. Ba ez, arduratuko da, bai, orain bai. Arratsaldeon danori, bueno, gaur, Hirurogeiaren lehenengo jardunaldia izango da. Recordar que, bueno, este año es el 75 aniversario del torneo de pelota del Antiguo, en el que hoy es la primera jornada. Como veis, bueno, pues aquí están ya todos los protagonistas a punto de que comience el primer partido. Bueno, lehenik eta behin esan, partidu guztiak streaming bidez eskaintzen ditugula, Antiguako pilotazaleok. Eta bigarren sarria, Inurri eta Ardoak, gehi Mikel Arategiko txuleta bat, eta Kalonje Sagardoak. Hori izango da, bigarren zozketa. Eta, bueno, orain ja bai, guazen ja, lehenengo partiduko ja protagonistak aurkeztea, lehenik eta behin, Gipuzkoako epaien elkartetik etorri diren, bi epaileak aurkeztuko dizkizuet, alde batetik, aurreko epaien lanetan arituko dana, Mikel Txoperena, txalo bero bat berezako. Eta atzeko epaien lanetan arituko dana, Jose Felix Solano, beste txalo bero bat beretzako. Eta orain bai, lehenengo partiduan jokatuko duten, lau pelotariak aurkeztuko dizkizuet, alde batetik aurrelaria, gorriz arituko dana, Beñat Zubizarreta, Ataungoa. Bere atzelaria, Etiopiarra, Oberena klubekoa, 19 urte ditu, bera da, Xoe Laskoz. Eta urdin ez arituko dienak, aurrelaria, Oiartzundik dator, Oiarpe klubekoa da, 17 urte ditu, bera da, Oian Etxeberria. Y su zaguero viene de Baños de Río Tobia, es del club Barberito, tiene 19 años y él es Carmelo Loza. Bueno, va, zorteon, lau pelotariei, eta disfrutatu. Eta orain Jose Felix Solano eta Mikel Txoperena epaileak partida zerratuko direnak txapa irira. Gorri, sakea Zubizarretaren zot. Baina Zubizarreta Xoel Askoz Oberenako peloteriarekin batera. Zubizarretaren kasuan bera eta unarra izan arrema Oztabakoa. Xoel Askozen kasuan Oberenakoa. Oian Etxeberriaren kasuan bera Oiartzu Arrotaren Oiartzuko klubekoa, Oiarpe. Eta Carmelo Loza Riesmarren kasuan Barberitoko eta kronometroaren martxak jarriko dugu. Estadistikatarako ere tresneria prest. Eta barba, eskaintzen digun 75. edizioko lehen partidu honek. Zubizarreta sake atera, Etxeberriak Zaramano zerantzun, Zubizarretak azeratu, Etxeberriak ezkerrez jaso. Zubizarretaren galtzoa, minik egin gabekoa. Etxeberria bildu Zubizarretak txokan utzi, Etxeberria badoa. Atzeratu, Laskozak ezkerrez zaire zondo zabalera. Carmelo Lozak atzeratu. Ezkerrez Laskozek. Etxeberriak atzeratu. Laskoz kantxa erdi-erdian. Zemozko dugu partida zera, esier. Partida zera oso berra eta pelotako. Begira. Laskozek lehenengo pelota galdu du, bat eta gutxu urdinuntzat. Esaten zenun guztat zaizula materiala. Bai, uste baina berekin jarraitzera dutela.
Hots ederreko da, eta nik hotsak asko jantzen dela, pilotaren ikusten. Bai, pelotarien zait eta guretzat ere. Gero komentatuko dugu pelotena. Etxeberria sakea, Zubizarretak ezkerra iriz erantzun. Gauzak atzeratu errebote azte urtizungo pelota honek. Oskondo, Lazkoz, Duz Etxeberriak, airez boztu, Zubizarretak. Lozaren pelotaka da, ere errebotetik hartu da. Oberenakoak ondo eraman. Etxeberriak ezkerrez txokoan, Zubizarretak ezkerrez jaso. Pelota bila Loza Rio Xarra, beste pelota indartsu bat azera doana. Boleaz Lozak eraman. Etxeberriak azeratu, garbi daukate. Alik eta egin atzea jarri behar dela, Asier? Bai, garbi dago Zubizeta jokuntzatzen jokuan askuten dula. Eta bi urdine, indargunetako bada, behi eskudin zuten bat zere golpea, eta hori aprobetxatzen ari basuen da. Loza, Rio Xarrak zeitik, Zubizarretak ezkerretxokoan, Etxeberriak eskuinez jaso. Ezkerrez huts, Zubizarretak, 2 eta 8 urdinak irabazen hasiera. Asier? Bai, ikusten urdinei, oso bizi jokatzen, jokua dominatuko dutela partidaren momentu gehienean mintzat, eta Etxeberriak dominio hori aprobetxatzen egiten badu, partidua berein aldea joan etiko. Ez dakite joan den igandean izan zenun Gasteizko finalerdia ikusteko aukerarik izan zenun? Gaur arratxel lehen guzet, ez nuen aukerarik izan eta gaur arratxel lehen guzet. Ez, pelotak aipatzerakoan esaten nuen, hori, Jokin Altuna oso asarrez dela eta ez dakit ze irutuz zaizun, ze esaten zuen Jokinek, partiduak 8 pelotakatik gora joaten bali baira, 30 urterekin erretiratu beharko dugu. Ulertzeko da, Jokin partidu ikaragarri pila jokatzen dira, azken ere guztiek Jokin ikusten dute. Eta, egia da behai igual lana pilatzen ez dela. Beste pelotari batzi, ez dute irudipen bereinoko, partidu guztiok indabiltzarako, baina Jokin asko jokatzen dira. Bai, baina materialen nana zer dituz zaizun? Nik esan dola materiala motelegia zenik, baina, egia da partidua hainbeste gortzen nire bai, garbi dena da pelotako ez dutela lehenengo zela aguantatzen. Lehenengo pelotak ez dakit zergatik gehiago aguantatzen zuten. Gaur egun ibilaldi batekin kasu bilatzen dira beste partidu bat jokatzeko mun ez dela, eta hori zergatik dan, ez dakit. Hemen Zubizarretak bere lehenengo tanto egin du, errebotetik ere ekarri du Lazkozek pelota bat, tanto polita izan da. 3 tantoak izan dira politak, gero naiz eta lehenengo bien bukaerak, kaskarrak izan diren da gutxak erabaki dituzte, baina partidua zera polita daukagu. Bai, azira bizi-bizia izan du partiduak, Lazkoz ere pelota zaila asko ematen ari da, eta laurak ondo hasi dira. Beste Lazkoz tokatzen zaiona, Boleaz nola eraman du, Etxeberriak luze, Lazkoze bostetik Boleaz aurre eraman, Etxeberriak utzi, Lozaren pelotaka da atzera, Lazkoze Boleaz aurre. Lau, 5. kuadrin burutik ez zabalera orain Etxeberriak, bildu Zubizarretak, Loza jaso, Zubizarreta zabalera, Boleaz Etxeberriak, txokoa nahi pena. Zubizarretak aukera darra zuen, ezkerrez txokoa nahi izan du, utzi nahi izan du, utxe egin du eta markagailuan 3 eta 1. Bai, tanto honetan presa kantxean, Zubizarreta, hor aukera bat izan du dominatzera pasatzeko. Frontoietan mina esan behar da lehenik eta baina atzean egiten batez ere. Eta hori zen pelotaka aukera bat atzea luzatzeko, baina pixka bat presak jogatu tanto. Antigoko torneo honek badakizu hainbat etxe babes dituela, eta batzuk hemen pilotalekuan ditugunak, beste batzuek Antigok ateratzen duen aldizkarian, eta beste batzuk guk aipatzen ditugunak, adibidez horrentxe dauzkagunak. Jose Mari Taberna, Platero Taberna, pelotalekutik gertu dagoen Antigoko bodegoia, pelotalekutik gertu dagoen danena, egia esan Antigoen ez dago zertxere urruti, dena gertu dago, Gasteiz, jatetxea bezalaxe gertu dago. Baina gehiago ere baditugu, eta hori itxen aipamena, Trikuarri, Ñan Bentaberrikoa, Antzara Taberna, hau ere pelotalekutik gertu, Olillos, pelotazaleak ere asko bertaratzen dira behin partida bukatuta gero, eta Luis Taberna, zer esanik ez, hau ere pelotalekutik gertu dagoena. Eta azkenik, hor ditugu, Aspaldiko, Urgain, Bentaberri, Campus, eta Zarika Taberna. Bien bitartean, tanto jokoan, Boleaz Etxeberriak, ezkerrez Lazkoze jaso. Lozak, 3 jotako pelotaka da, Boleaz Zubizarretak eraman.
Atzera Etxeberriak. Tanto bizia eta mugitu hau ere. Bai. Atzera, Lozak. Ezkerra Lazkozek, balekoa du. Markagailua 3 eta badaukagu. Lazkozek jaso. Etxeberriak atzeratu. Lazkozen pelotak adauna da. Lozak. Lazkoz harrimatutakoa zeitik ezkerrez atera. Utzi Etxeberriak. Lozak atzeratu. Zubizarretak Zotamanoz. Zabalera gantxoz. Etxeberriak. Txokora Zubizarretak. Etxeberriak ezkerrez jaso. Eta tanto, bote koskorra egin dio. Lazkozi meritua Lozarena 4-1. Bai, Etxeberri izan da hor txokotikan ezkerrez ongi atera una pilota, eta erditxoz harrapatu du, eta motxe gertu Lazkozu. 4-1, partiduak 22, eta aipatzen dugu ez direlako partidu dudanak 22, baizik eta hemen behin zinen erdietara iristen garenean, bi tantoren aldearekin irabazi beharra dago, 21ean berdinduko balute partidu 23 barkatu, eta hola 25 arte, bi tantoz irabazi arte, behin 24 egite baldin baute, 25ean errendituko da partidua, baina bi mitartean, bi tantoren aldearekin irabazi beharra dago. Zabalera moztu Zubizarretak, Etxeberria Zabaleti, Zabalean utzi. Zubizarreta Txokora, Loza oso ondo, seguro ari da jokatzen. Oso ondo. Oian Etxeberriak. Baina Zubizarretaren biparetako ederra. Iritsi da Etxeberria pelota hortara, baina ezin izan du jaso, eta markagailuan 2-4. Bai, oso ongi emandio Tanta bolita. Bai, bate zuen ezingo zula iritsi, baina pelota hauek ere aukera horretarako ematen dute, ez? Motela hauek izan da defendatzeko aukera gehiago ematen dute, eta tantoak ez dago gateratzen dira. Baina Zubizarreta sakean. Kantxa erdian bote egin, Lozak ondo jaso, Zubizarretak atzeratu, arrimatutako pelota, Lozak bostarritik ezkerrez, utzi Zubizarretak, Lazkozek lautik indartxu atzera boleaz, Loza Arrioxarrak. Zubizarreta pelota bila 3. kuadrora, luze bokatu. Ezkerrez Lozak. Lazkoz, kantxa erdian, bikaina pelotaka da. Lauterditik jo eta bostean bote eginez jarri du. Lazkoz berriro, orain aurrean, Txokor uste erabaki du. Etxeberriak atzeratu, Lazkozak ezkerra ire, Zabalera. Loza dijoa pelota bila. Txapa gainean mozu. Ondo, Lazkoz. Lozaren pelotaka da indartxoa berriro atzera. Bostetiko berenakoak, barruan pelota. Oian Etxeberriaren hau errebotera doa. Badin eta boleaz espaldin bada sartzen eta bosteriti boleaz. Bestela bete-beten errebotea zerik joan. Zubizarretak ezkerrez airez atzeratu. Ezkerrez Lozak Zabalera. Jaso Lazkozek. Lozak. Bote lasterrean Zubizarretak. Etxeberriak ezkerrez biparetakoa. Minek egin gabekoa. Zubizarretak bildu txokoan jarri. Jaso Etxeberriak. Lazkozek lautik. Ona pelotaka da. Seitik ezkerrez Loza. Lazkozek jaso. Moztu Zabalera ederra Etxeberriarena. Zubizarretak ere bikain. Defentsa ederra. Atzera Lozak. Boleaz. Asko eriten ari dara. Boleaz dara, begira orain. Etxeberriak Zabalen arriskatu du, txapara bota du. Eta 3. tantoa. Gorrientzat esaten ari nintzen. Boleaz lan asko egiten ari zaigula Xoel Azkoz. Bai, ez da seinale ona, Defentsa honek behar daukana. Normalean bizkarra erakustea baizaten da. Bai. Baina leheno erreboteak zokaten zaidan ere ondo moldatu da. Bai, oso ongi. Ikusten da, frontoian ordu sortuko dela. Zake erantzun du Etxeberriak eta Txokoan jarri Zubizarretak, beste bat ere Txokora, Etxeberria Txokori Txokora, Zubizarretak biparetakoa, ara, iritsi da berriro ere oian Etxeberria baina ezin jaso, 4. Bai, baina ni uste hor oian pixkat okertu egin dela, ez da berak egin behar duen jokora, ez da Zubizarretarekin nik uste plastiko jatu behar dela, atzera kargatu eta okerren zergantzo oso nadu eta hori baliatu. 4. Urdinak irabazen hasi gira, 2 eta huts, 2 eta bat, 4 eta bat ere egon dira, eta orain partiduko leheneko berdinketarekin gaude, 4. Hasiera oso bizia eta polita eman dute, bai partidari eta baita txapelketari du. Bai. Zubizarretak egindakoak 3 tanto dauzka, 2 galdu ditu, Lazkozek tantorik ez du egin bat galdu du, Oian Etxeberria tantorik ez du egin da bat galdu du, eta Lozak tanto bat egin du. Sakea, baina Zubizarretak. 18 urteko aurrelaria. Bere anaia profesionaletan
Baikorekin da bilena. Hor da basakera. Baina epaia baimena ematen dionean, txoperen atzean eta aurrean Solano, baimena eman dio eta bada basakera. Ez da antigoko pelotalekoa bete, baina oraindik ere badago bai denbora eta jendea sartzen ari da. Eskuinez Lozak, bikain, Lazkozek ezkerra, Etxeberria, Gantxo Zabalda, Zubizarreta Zabarren jarri da tanto. Intentzio guztiarekin Zabalean jarritakoa. Nola dijoa, Gasteizko finala? Bien bitartean Gasteizen 12 eta 13 pein eta liz horretik. Azken tantua gorri, altuna eta martezaren. Gasteizko torneo finala. Lehen ikusi dut, lehenengoan Elezken eta Erostar bezien Artola eta Iztuetaren kontra, bai? Ez dakit nola bukatu den. Artolak eta irabazi dute. Hemen sakea Zubizarretaren zan. Ez dakit, epaiek zer duten elkarrekin mopa edo... Bai, uste dut Zabaleko Izardi arrastoa... Bitan edo joan dira, bai hor batez ere Etxebarria joan da pelota bila eta Aizekerrekin pelotagintzat atxeena. Zema partidu dauzkatzu abuztu ontareko, Asier? 15. Ez dago ezki. Ez dago ezki. Zaila zema jokatu dituzu baina arte? Ez dut kontatu. Datorren aste izango da bete-betekoa, ez da? Bai, datorren astean, oain dauket Bihar sartako dan semifinala, irabazi ezkio larun baten finala izango ditzakena. Nigandean Turtzio zen, eta gero asterenan Navarreten, eta aste artean Portugaleten eta Dona Marian, goiz eta arretxale. Goiz arretxale? Bai, lehenengo aditzine bizitzen. Bueno. Hemen bakenuen artista bat, Txutxinbalda. Bai. Ezagutu bat zenen? Bai. Bai, hemen. Pelota jartzen da urteak egin zituen da. Txutxinbalda zenak, egun baten hiru partido jokatu zituen. Hala. 3 final. Eta egun hartarako zeuzkan 5 partido. Eta aukeratu egin behar da 3 jarri zituen. 3 jokatu zituen. Eta federazioa zigortu egin zuen. Ezintzelako hiru partido. Tratua egin zuen federazioarekin, zigorrazak izena norako jarri behar zioten da eskutatik eta gaizki bukatu zuen da esantzun hile bate barru jokatzeko moden egonok eta hile betekoa jarria zuen. Hala jarri zioten, hile beteko. Ondo atera itzi behar du. Ez da izerain gogoratzen non izan zituen partidaiek, baina badekiz bai, 3 partidu, 3 final jokatuko azela egun baten. Zuk orduan bi dauzkatzu dugu. Bai. Zartago da. Bueno, hemen tanta jokoan da eta azkenak horriak egin dute, 6 eta 4 markagailuan. Etxeberriak ezkerrez atzeratu. Lazkoz atzerak akorrika, bote txarrak indio, ondo botatu da, Etxeberriak aukera. Ez da aprobetxatu. Ez da aprobetxatu, bolearekin hau bai aprobetxatu bezake, hau bai. Hori bai. Ekaina, 5 eta 6. Etxeberriak egindako lehenengo tantoa. 5 eta 6. Eta gero, pelota letunek daukan beste gauza gona, pelota egin lagunak asko tertzen dira, honek esan du, gazteak asko da dozela, eta gazteak ez direnak eta urteetan hemen ezagutu ditugunak ere, hemen txegitugu. Adin guztietako jendea, prest egoten da, antiguan pelotat guzatzeko. Etxeberriari esakea, Lazkoz, ondo bostaritik ezkerrez erantzunez. Loza, airez jaso du Zubizarretak, Gantxo Zabalera Etxeberria, Zubizarretak jaso. Lozaren pelotaka da, gozatu gabea. Bosterritik Lazkoz. Lauan da Loza, pelotaka da bikaina, arreboteko zulogertik gertu, baino ezkarrez ondo karrik du Lazkozek. Gantxo, dejada Zabalera orain. Zubizarreta, bolea Zubizarreta, gaizki jotakoa. Lozaren bolea, ezkarrez iruterritik. Lazkozek azeratu. Lozak ezkarrez eskobinez, ezkarrez Zabalera barkatu. Lozak, ustetik ezkarrez. Txokora Zubizarretak, Etxeberria Zabalera, Zubizarreta Zabalera, Lozak azeratu tanto. Ustekabean harrapatu du. Lazkoz pelota hortan.
eta bigarren berdinketa dukatu. Zein? Eta zeren garrantzitsua zentesun horietan, azkar mugitzea. Zubizar eta apur bat aukerako zein gantxo jartzeko, apur bat berandu iritsi da, txokoan utzi behar izan du, behetik hartu delako, eta hortxe aldatu da partiduko dominioa, eta hortzik aurrera tanto urdin. Lazko oso ondo, Bai, asko gustatzen ari zait, Bai. Utxik egin gabe, atzean ondo, aurrero jamerduan ere ondo, Lazkoz bosterritik, Lozak jeistea erabaki, Zubizarretak atzeratu, Lozak lauterretik, Lazkoz, Loza lauterretik berriro, arrimatutako pelota, ezkerren Lazkoz, milik egin gabe Etxeberria, Zubizarreta txokora, ezkerrez atzeratu Etxeberriak, Lazkozen pelotaka da, luze joan orduan batzuntan partiduak hasier, ja, 16 minutu partida zidela eta orain dizeina. Kanpora. Zubizarretaren biparetakoa kanpora, galdu den 3. pelota, 7 eta 6 urdinak, Oian Etxeberria eta Kardilo Loza Martela Jonarretik, hauek 7, baina Zubizarreta eta Xoel Lazkozek 6. Nien partida luze joan marduela martxa honetan. Bai, lautako inorez bada erurtzen bentzat, ikusiko dugu. Partidua zira oso bizi izan da. Trotea daramate behintzat. Okerez banago 26 gradu egiten ditu Antibor eta ikusiko dugu. Baliteke fisikoak ere bere zerezen izatea. Ezkerrez saka jaso Lazkozek. Loza aurrela da pelota bila. Irutik atzean jarri, Oteko eskorra berriro ondo jaso du. Etxeberriak aukerako pelota. Azera baki, bosterdian bote, errebotetik hartu, ondo Lazkoz, Etxeberriak beste aukerako pelota bat, Zabalen uste erabaki du, jaso Zubizarretak, bolea ondo Loza, ara, eta Zubizarretak ezertxo ere etzuen pelota, galdu duen 4. pelota, 8 eta 6. Bai, esango nuke azken bolada momentan bi aurrelariak alkarri aukera asko ematen. Noierrek tanto amaitzeko aukerak izaten ari denean ezin anguluak aurkitu, eta Zubizarretan normalean bere ohituta gaituena baino gehiago galtzen. 4 eta 8 partidalekin ordinak. Sake Etxeberriak, Lazkozek ezkerrez, Etxeberriak, Loza, lauterdian. Baina Zubizarretak atzeratu. Ezkerrez Loza, Lazkoz, Lozak atzeratu, arrimatu pelota, ezkerrez Lazkoz, Eruterritik Etxeberria, ezkerrez Zubizarreta. Eta bi atzerari galdiz, partidu oso txukuna egiten, Bai. Biak. Dominatzaileago, jotzaileago daukagu Loza, defenditzakia tokatzen zaio Lazkozi, baina nahi asko gustatzen ari zaite partida. Utxekindeko pelotak ere badaude, 6, 4 galdu ditu Zubizarretak, bat Lazkozek, bat Etxeberria, baina gustatzen ari zaite partida. Etxeberriak atzeratu. Lazkoz. Ondo. Bostetik Loza. Txokoan utzi Etxeberriak bai. Zubizarretak atzeratu. Lozak ezkerrez. Lazkoz. Sotamanos Etxeberriak. Lazkoz lauterretik. Lozaren pelotaka da, bikaina. Errebotera doa, errebotera joan da horretik, ondo! Lazkoz ez zuen erreza, besoa sartzeko tokik egirik etzoka, baina ondo botatu da. Etxeberriaren pelotaka da hori atzera. Bolea zoberenakoak ekarri utzi Etxeberriak. Lozak ezkerrez indartxu orain Zabalera. Mucho. Ez zuen erreza, telebistako kamare hortxe pare-parean. Bikaina. Ara, ze pelota jaso duen Zubizarretak, atzelari daukagu ataundarra. Ja bere tokira doa. Txokoan utzi, Lozak biparetakoa, ederra tantoa. Ederra. Txaloa lau pelota jai. Bikaina tantoa. Ederra. Berriro susure ikusteko moduko bainaki. Bai. Ederra izan da, Oso. Bikain modutu du tantoa, defentsa oso nahi ikusi. Defentsan ondo, erasoan ondo. Laura gainera, Laura. Zubizarreta berare atzera etorri da, eta azkenean, begira, esaten etik ginen Loza zenbat bukatzen ari den bai atzean, aurrera joan bertzuen ere ala ari dela, eta biparetako batekin berak erabaki. Bikain erabaki da. Bederatzi eta seiko. Eta Lazkozek ere militu handiko pilotak eman ditu. Bueno, gozen berriro babesleak gogoratzera aprobetxatuz pelotariak atxeden txikitxo batekin dauzkagula.
Antiko aldera etorri izkero, ezaki polita, hemen inguruko tabernak eta bisitatzeko. Jose Mari Taberna, Platero, Antikoko bodegoia, hor badakite seguru partida jarrita daukatela. Danena tabernan ere ez dira urruti biliko. Bodegoion ere bai. Bodegoian bai, hor bi. Gasteizko finala eta beste telebistan hor beti. Antikokoa. Bodegoian fijo. Oiek eta gehiago, Trikubarri, Trikun ere seguru, Bentaberri Inan, Antzara Taberna hor ere bai, seguru nago telebista daukatela jarrita, partidak ikusteko. Olillo zenean zer esanik ez, eta baita ere Luis Tabernan. Eta azkenik, aspaldiko, Urgain, Bentaberri, Campus eta Zarika tanta jokoan dagoenean. Etxeberriak atzeratu markagailua 9-6, urdinentzat, urdinez ditugunak, Oian Etxeberria eta Carmelo Lozarri osarra. Txokoan utzi Zubizarreta, txokoan utzi Etxeberriak, Etxeberriak orain atzeratu, Lazkoz atzerak akarrika, Hortxe du. jolasen ibilira Etxeberria eta Zubizarreta, baina ez dute zertxo ere erabaki. Hala, eta orain Etxeberriak usegin. Aurre kompletaka zuen sartzekoa ez hau, ni uste hor okertu egin dela. Aurre kompletaka bai, eskuan zuen, ez da ondo joarri, utzi egin behar izan du, eta orain gontan asko zer egokiago zen atzera jentzako. Zazki eta 9. Saskira datoz, pelota bila. Galtzen ari iren baina Zubizarreta eta Xoel Azkoz. Zubizarretak erabakitzen du. Orain mintzat berak erabaki du. Gerako partidurako protagonistak ere dauzkagu. Hau beti guztela dago Julen Alberdi. Beti pozik. Beti pozik. Horrek asko balio du, Iñaki? Bai. Motibak ere izango ditu, pozik ez egoteko, baina Julen Alberdi beti pozik. Eta bigarren zenbaki duen pilota jokora. Vale. Latanta jokoan da, 7 eta 9 jaso Etxeberriak. Lazkoz. Lautik. Sotaman Orozak. Pilota hau bizitxeagoa. Eta hoberenako esan da, gaur Ruben Belokiren urte betetzea. Bai. 59. Zorion du, harko dugu ba? Bai, zoriona, Ruben. Bai. Bati etzaio gustatzen urte betetzea, baina Ruben badakit 50 urtean betetzeko desiatzen dagoela. Baina esan gizu zerratik. Zubizarreta galdu den 5. pelota. Badakizu 1982an Bartzelonako joko Olimpia jokatu zituztenak, ordungo banketxe batek, agindu zien, behin 50 urte beteta gero, ez da gizama zen, 50 milioi pezeta, orduan pezetatan. 0.000 euro uste zirela, ez? Binaka jokatzen zutenentzat, bai, eta buruz-buru jokatzen zutenentzat, 300.000, beraz, 600 baldin maziren, bakoitzanentzat 300.000 euro. Hori da. Eta 50 urte egitakoan kobratzera. Bueno, begira, sari hori badute garai bateko pelotariak orduan makartzen ez, Gorostiza zuekin aritutakoa, eta Bazeta eta Ruben Beloki ere bai. Bueno, eta beste asko. Opari politia. Bai, datorren urtean. Ara, Lozak galdu duen lehenengo pelota. Ezkerrez gurutzatu egia, kanpora, eta markagailuan 8 eta 10, barkatu. 8 eta 10. Sakea Zubizarretarentzat. Sake gurutzatua, Lozak ezkerrez jaso, Lazkoz, Lauterritik, Sotamanoz atzeratu Etxeberriak, Lazkoz Bosterritik. Etxeberriak, Lazkoz, Bosterritik eman, Luze Lozak. Zubizarretak atzeratu eta ondo ekarri Lozak. Loza berriro. Lazkoz, eskuinez Bostetik. Bostetik ezkerrez Loza. Utxe ginez, baina hona izan da, eta tanto. Iez egindako pelota Xoel Lazkozena, eta tanto. Ni uste jeistera puntela pelota, baina beran nahi zuen aino goendik eta hobeto gogatu zidela. Hemen errepika pelota dena daukago, Xier? Bai. Kategoria, zeu gemen Iñaki. Bai.
Bueno, hemen, eta etxean ikusten ari direnak. Hoi. Tanda jokoan da, 9:10. Zubizarretak azkarrez. Lozak, Lauterritik. Lazkoz. Loza. Azkarrez atzeratuz. Lazkoz, Eskuginez. Lauti Lozak atzera. Tratu hartu dute pelotariak, ja lanean hasierela 26 minutu beteira, eta oraindik egin beharrekoen erdia ez dute egin. Eta Zubizarretak txokoan egindakoarekin 10 da. Bai, eta pilota honekin mina egiten ari da, bikote gorria. Partidoko 3. berdinketa. 4 egon dira, 6 egon dira, eta orain 10 dauzkago sakea, baina Zubizarretarentzat. Hor da baina zabalean Lauterdian bote egin, sakea gurutzatu, ezkerrez Bosterritik Loza jaso. Lazkoz, atzera Lauterritik. Lozak. Eskuginez oso ondo Lazkoz, bikain jarri duatzean. Nola dakigu Bien bitartean finala? gaztezen, 16 eta 17, ez orain 18 eta 16, Peña eta Albizu horretik. Gazteizko torneoko finala. Peña eta Albizu, Altuna eta Martijaren kontra, Lazkozek pelota gora botatu genean, frontesetik atera eta ezkerro horman gora joan da. Berdinketa urdinen aldea utzi da. 11:10. Bai, eta berriro lehengo pelota atera dute, pelota bajuagoa. Eta, bueno, ni uste behien helburua berriro jokua lasaitzea eta jokuaren nagusitasun hartu izango dela. Oian Etxeberriaren sakea. Lazkoz ezeitik. Etxeberria girutik atzeratu. Errebot ondotik ondo Lazkoz. Moztu zabalera Etxeberriak. Zubizarreta jaso. Etxeberriaren bolea txokoa. Bigote. Bigarren botea, bai. Bigarren botea jaso du Lazkozek. Garbi bigarrena. Etxeberriak egindako bigarren tantoa. Bikaina. Eta 12 eta 10. biak bolea, zokarez banago. Bai. Onerako eta txarrerako Zubizarreta dauzka egindako eta galdutako tanto gehien. Egindakoak 6, galdutakoak 5. Etxeberriak egindako 2, galdutako 2. Lazkozek egindako 1, galdutako 2. Eta Lozak egindako 3 eta galdutako 1. Sake hoian Etxeberriarentzat. Ez dira datu ikaragarria, baina partidu hona ikusten ari gara, esango nuke. Bai, niri asko gustatzen ari zait. Sakez egindako lehena. Justu gainitu du. Bueno, sakea justu joan da hor pasako arrastora eta arrebotean ia sartu du Etxeberriak eta sakez egindako lehena. 13 eta 10 hauxe. Sake atea du Etxeberriak. Bosteraino joan da. Atzera Oianek. Ara, tanto. Lazkozi apuntatuko digu galduta bezala eta partiduko zulorik haundina orantxe, Asier. 14 eta 10, lau tantoko errenta. Bai. Sakearekin asmatzen ari da Oian, eta bueno, nik uste pilota bakoitzak, bueno, pilota aldatzen duenean mina egiteko gai dela, eta partida irekirik ikusten. Zan dugu honen ondoren hau promesa mailakoa daukagu, gero nagusi mailakoa daukagula, eta hori izango dira Alberdi eta Lizeaga, Fernandez eta Oliederen kontra. Eta Liberean ikusentzulei gogoratu baino ez, hementxe bertan, pelotalekoaren atzekaldean badagoela garai bateko merkatua, azoka zaharra deitzen dioguna, hor David Argindarren argazki erakusketa dago, paretaren mintzoa. Pilotalekuko hormek historiaz, kulturaz eta nortasunaz hitz egiten digute erakusketa hortan. Egunero daukazue erakusketa zabalik, arratsaldeko 6-tatik 8 bitarte, abuztuaren 30 arte. Tanto jokoan, 14 eta 10 urdinak, Etxeberria Loza irabazten. Etxeberriak atzeratu, ara, Lazkozek beste bagaldu. Ez zuen honek ere zerre pelota honek, Asier? Azken bi hutsak nahiko garbiak izan dira eta bueno, esan dugu, bero egiten duela eta baliteke nekearen eragin izatea.
Eta tanto, bai, hau ja bizkorrago doaz. Bai, azkenean, bueno, esan dugu, litekeena dekla fisiko ere bere zer esan izatea, pilotariak ere, bueno, nekea sumatzen hastea eta horren eraginez uste utxo egitera jau ikusi ditzakegu. Ezkerrez, Laskozek eraman, Loza, aurrera da pelota bila gozatu gabekoa, baino, bueno, ezkerrez jaso egin du Laskozek, tanto egin da ikusi denik hor, boleaz Laskozek hau ezin. Etxeberriak atzen jarritako pelota izan da, Laskozek galdu duen bosgarna, eta joko bolada honean Oian Etxeberria eta Loza, Amarna zeuden eta hasier 6-0 partziala. Bai, hor amarnak horretan pilota, bueno, tantoa egitea lortu dute, pilota aldatu dute, eta nik uste pilota hau bizitxoagoa dela. Agian bizitxo egia esan diteke, eta mina egiten ari da bai. Zake Oian Etxeberriaren zat. Zake atera du. Ezker Laskozek. Oian, atzeratu. Arrebotera, baino ze ondo eraman duen Laskozek. Ez zuen arreza eskua sartzeko toki gutxirekin. Hau ezkerra ere zeraman du. Etxeberriak irutik atzeratu. Ondo. Laskozek aire zekarri. Etxeberriaren beste pelotaka da bat hau ere atzera. Laskozek 6-tik eraman. Loza. Irutik ezkerrez atzeratu. Boleaz Zubizarreta. Ezkerrez Etxeberriak atzera. Errebote ondotik, Laskozek eraman. Etxeberriak moztu. Jasa Zubizarretak. Etxeberria txokoan utzi, ez du engainatu Zubizarreta. Lozak zabalera. Laskoz. Hortxe zen aukera. Lozak atzeratu. Oso ongi Loza. Laskozek eraman. Zubizarretaren pelotaka da atzera ere errebotetik hartu. Eraman Laskozek. Etxeberriak beste bat. Laskozek 6-tik, ondo. Ezkarroman goian ikusi dut, baina ez, ondo sartu da pelota. Atzenen barrun. Lozak irutarritik, Zubizarreta txokora arroegi, Loza ondo aiakatuko da indartxu gainera ezkerrez atzeratuz. Laskozek eraman, Etxeberriak atzera hau da tratu hartzen ari gena, Laskoz. Bai, merito handiko tanta jokatzen. Sekulako defentsa lanak egiten ari da. Boleaz Etxeberria, Laskozek arrimodutako ezkerrez ondo jaso, Etxeberria tanto bukatzeko aukera, atzera baki zabalera eta tanto. Bikaina. Amazazpi eta Amar. Eta Oian hartu da, lehen euskatu diguna joku praktikoa egiteko, pixkat, bueno, askotan nahazten ari zela Zubizarretakin aurrean jolasean sartuta, eta nik uste ohartu dela, oso garrantzitsua bere ohartzea, eta askoz ere joku praktikoa egiten ari da, atzera asko erratzen jokoa eta min egiten. Lehenengo tantotan horek izan dugu, launa, zeina, amarna, eta hortik urdinak jaun eta jabe, 17 eta 10, 7 eta gutxeko, sorta sartu dute, 7 tanto segidan egindakoak, eta 8 ere bai, errebotean jarritako pelota, Oian Etxeberriak ezin izan du, Joel Laskozek eraman, 18 eta 10. Elizeaga ere hemen da, Albertekin arituko dena, geroko partiduan, eta Oian Etxeberria sakera. Hemen dago 17 urteko, aurten betetakoa gainera 17 urten, Oiartzungo pelotaria. Laskoz, bosteretik. Loza jaso, ezkerre Laskoz. Herri esarra txakora. Zubizarreta jaso, arro dator pelota. 6-tik atzeratu. Ze ondo moztu den Zubizarretak eta bikaina. Aspaldiko partez tantoa. Eta zenen garrantzitsu den aurrela egiten bat zira aurrera egitea, Askotan aurrera ikusi egiten zira aurrera pauso egitea, eta horretik bila joan barra. 8 dautxeko partziala sartu dute hor urdinak, eta aspaldiko partez tantoa eta gainera bikaina. Zubizarretak egindakoa. Hor da bainat. Saka erdi atera du. Loza kosta zaio baino jaso du. Atzera Zubizarretak. Loza gozetik. Zubizarretak utzi. Laskozek ezkerremen gora. Gora joan zaio. 19 eta 11. Hasieran esaten genuen, irabaztea ondo dagoela,
alik eta tanto gehienekin irabazizkero ondo, eta galtzeak ez du zertxera esan nahi, baina tantoak egitea komenita momentuz galtzen ari direnak 11 daude. Etxeberriak atzeratu. Bai, Aire zeraman Laskozek. lehen zati oso lehiatu ikusi ostean, ematen du partida hautsi egin dela. Errebotera joan pelota hori, errebote baino nago Laskozek eskoa sartu du, baino ez zineraman Lozaren tantoa bikaina. 30-11. Zaka Etxeberriarentzat. 36 minutu, partida hasi dela. Zabalean bote egin, ezake atera du. Airez erantzun Zubizarretak. Etxeberriak atzeratu, hau ere errebotera dijoa. Tanto. Etxeberriak egindako 6-21. Pilota berri bat atera dute, pilota biziago bat, gero nik uste beroa dela eta ere pilota berotu egin dela, bote gehiago hartu eta hori lotuta gorria pizka fisikamente nekatu izana eta utxe egite batzuekin. Eta bukatu da. Lozak atzen jarritako pelota, botiboleaz Laskozek ezin eraman, eta hemen bukatu da partidua, 22-11, 37 minutuko partidua, hasieran besotzen genuen luzeatako gorra izango zela, baina ez da horrela joan. Eta bi bitartean pelotariak gure ganatu horretik protagonistak elkarri zutatuko ditugu. Markagailuan esan dugu, 3 berdiketa bakarrik egon direla, 4, 6, 10, hortik ez egin dute Oian Etxeberriak eta Carmelo Lozak, 10 nagotetik 18 eta 10 jarrira, eta araño 22-11 erakusten dugu, ja, markagailuak. Datuak errepasatzerakoan Zubizarretak egindakoak 7, galdutakoak 5, Laskozak egindakoa bakarra, galdutakoak 6, Etxeberriak egindakoak 6, galdutakoak 2, eta Lozako egindakoa bakarra, galdutakoak 5. 37 minutuko partidua. Protagonisten bilakoaz, lehenik gurekin Oian Etxeberri izango dugu. Bueno, irabazgetako gurekin Oian Etxeberria, arratsaldean da zorionak. Eskerrik asko bai. Partidu gogorra. Lehenengo partida berezik oso gogorra, gero ja beste ritmo bat jarri duzue, Laskozera dominatu duzu, baina lehenengo partida oso gogorra. Bai, hasieran inkomodo bezala egia esan, ez? Zubizarretat aurren eukita kontraio bezala denet iristen da, eta eskuro utxezkio pelota dena bukatzen du, eta bere kontra jogatzea oso zaila da, ez? Eta orduan aurren hastea alperri zen, eta orduan itzin dugu bilek eta atzak arratu bertzela partidua eta hor txekondo bezala. Azeratik gainera, zuk eta Carmelo garbi zen eukaten, Xoeri Laskozi bile egin behar zitzaiola. Bai, alaxe da. Zubizarreta aurrean iker jokatzeu oso segurua eta jotzen guztia beti pelota txarrak hartzeu. Eta orduan, Xoeri oso ibili da, erdi aldin pixat jetxe bezala inda, baina ez oso ondo, partida gorra. Atzo gainera partida izan zen, Zumaian, Etxabe dinastiakoa, gaur hemen, udara jokatzak izaten da, baina gogorra izaten da. Bai, egia esan aurten partida asko eta gogor asko. Hemen ja nivel hauetan ez da horromikan, eta denak oso ondo jolastut eta ez da partida errexikan. Eta bueno, atzore partida eukita gaurre fizikoki nahiko nekatua bezala, baina bueno, hola ere ikasi behar da jokatzen eta hoxe.
Bueno, oian, irabaztea importantea, baina 11 tantoren bentajarekin irabaztea oraindik eta importanteagoa. Bai, alaxe da, hemen tantoak urria bali jaute, eta eozein tantokin kanpo lantzeko ditu ez, así que tantea gona, eta urrengoan zai. Oihartzun aldean da, esango zenien lagunei eta etxeko eta telebista jarriz, eta? Bai, egia esan da afizio bat Oihartzunen, eta esan nien, YouTube motazuten lehen gurtian bezala, eta baietz da ikusiko zutela, eta hoxe, erki. Bueno, zorionak. Asko. Muchas gracias. Seguramente ya habrás dicho ahí en La Rioja, en casa, joder, que hay que ver el partido, que lo dan por televisión, ¿no? Ah, sí, ya he comentado que lo retransmitían en directo por YouTube y ahí me habrán estado viendo. Oye, te habrán visto bien, sobre todo la primera parte, perfecta. Has hecho de todo, joder, y menuda 2 paredes has metido ahí el Choco. Sí, para ser la primera vez que juego en este frontón, la verdad es que me he sentido muy a gusto y sí, he estado bien. Frontón muy especial para un zaguero, ¿eh? El delantero se puede lucir, pero para un zaguero parece que hay que trabajar mucho y sobre todo en defensa, como en el caso de Lascaux. Sí, también hay que controlar la altura porque no es lo mismo que en un frontón normal y sobre todo lo que más hay que tener aquí es defensa de aire porque como alargues mucho la pelota hace mucho daño. Bueno, comentaba con Ollán que el verano para vosotros es para jugar partidos. Él me decía que ayer tenía partido en Zumaya, hoy aquí. ¿Cómo va tu verano? Sí, yo también jugué ayer con él en Zumaya, estamos de pareja y ahora el verano con muchos partidos. Casi todas semanas 4 partidos o así y bien va. Nada, Carmelo, enhorabuena y a seguir trabajando así. Horretako bagoaz, lehenko tokira, berehala gaituzue bigarren partiduko protagonisten datoekin.
Prest. Ja. Bueno, atxeena ondo torri zaigu, batetik elkartzetak egin ditugu, baina begira gauza nola giren, hasier lehenko gunean zaten izun. Zerzatak egoten dira, eta tokatzen bali bat zaigu batematik igual gizki pentsatuko du, baina zozketa tokatu zait. Eta guain zer pentsatu behar dugu bestia? Nik badakit, boletak erosi ditu dela eta saltzaileak ere badakit nik erosi ditu dela. Bueno, ez dago, sagardo botella batzuk eta mala produktuak, bueno, merindarako. Bueno, zuri tokatu ez dut, txapelketa aukot horretin nire tokatu horko zitu. Bai, baina hortarako jokotu egin behar da, Bai, nik jokatu, baina ez dut. Vale. Bueno, hori esan eta gero, gatozen pelotariak aurkeztera. Ja, lau pelotariak epaien esanetara, hemen nagusi mailakoa oso itxuraz partidu politikoa dugu. A ber, non dauzkan hauetxen datoak. Joren Alberdi, banamanen aurkeztuko ditugu, Asier. Joren Alberdi Mendizabal, Jaiotze Zizurkilkoa, Tolosako Aurrerako Klubekoa, 1,77 zentimetro, pixuan harina, 75 kilo, eta 22 urte ditu, 23 urte zarragunean beteko ditu. Aurrerari bizi eta errematatzaia. Gusta ematen du, Julen ikustea. Eta pelotari guztiak denak nahastuta dauzkat. Beste aurrelaria, Jorge Fernández. Herrio Xarra, Fuenmayorkoa, San Cosme Klubekoa. Hau oraindik oso mutik gaztea daukagu, 20 urte. Ezagutzen duzu, ezta? Bai, gainera baiko nibiltzen nintzenen pare bat ere entrenatzea tokatu izan zait, eta oso aurrelari ausarta eta ikusteko gustagarria benetan, bere jokoa. Atzelariak Lizeaga dato guztiek nahaztuta dauzkat eta elitean hemen daukat. Ekai Lizeaga Astegarragoa planta edarrako mutila Asier, 1,82 zentimetrorekin, Mondarro elkartekoa, eta honek ere sekulako etorkizuna duena, oraindik 19 urte, baino ez, urriaren beheratzean egingo ditu 20 urte Ekai Lizeagak. Bai, Ekain ere baikorren ikitabilena, Aimarrekin eta entrenatzen eta ordu asko sartzen ari dena, eta baliteke estetikoki eta igual ez eta pelotarik dotorena ikusteko, baina eskobi berezia du, oso bizia eta oso efektiboa. Eta beste atzaldia falta zaigu, Arazoli den Oriotarra. Bai, kasu honetan metro 83 zentimetrorekin, eta 83 kiloko pixuarekin, 22 urte. Bai, naratzeko 22 urte, baina, bueno, esango nuke atzelari oso sendoa, eta ez eta 22 urte izan, transmititzen duen lasaitasuna eta kantxan egoteko planta, ematen du urte gehiago ere badituela. Aber, noiz egiten dituzten egin beharreko berozelanak, epaileak galdezka pelotari, inoiz izango zerate prest eta horako kontuekin. Ruben Berokik eskertu dit, ezakite bat esango zion, telebistatik eta zorion dugula, eta Asier eskuinak eman da dut. Izora hundia, Ruben. Bueno, gutxi falta zuen hor hori denen pelotak eta garrebotean sartzeko zuzenean zoloan bote egin gabe. Eta Gasteizkoa aztiazu esan? Ez dakit nola bukatu den. 18-16an utzi dugu. Peña eta Albizu horretik. Bueno, Asierreko hori begiratzen den bitartean, babesle emango digu errepasoa. Diegoko pelota txapelketa bere 75 garranizian antolatzeko.
laguntzaile asko egiteko. 22 eta 19, Peña eta Albizu. Peinak eta Albizuk txapeldu. irabazi, Gasteizko finala Altuna eta Martijari. Hori da, Amazon Jaialdiko direktoreko. lehenean ere, baikokoentzat garaipena, Artolak eta Iztuetak irabazitakoa, Elezkalo eta Erostarberi 22 eta 17. Ba, nioen, 75 garran itzi ontareko Eima Boez leba ditugula. Eta gogoratuz, guazen horitzen aipamenarekin, Jose Mari Taberna, Platero, Antigoko Bodegoia, Danena, Gasteiz, pelotarien aurkezpenerako Antigoko txapeketako logoare babesleekin batera hemen plazara ateratzen dutena, Trikuarri, Ñan, Bentaberri, Antzara, Olillos, Luis Taberna, Urgain, Bentaberri, Campus eta Zarika. Peloteriak orkestera dihoaztenean. Minututxo bat behar dut berera naiz. Bueno, eta promesen partiduaren ondoren orain elite mailako partidua izango da, hori Igaskakoa. Eta, hemen dauzkegu protagonistak, aurkeztuko izkizuet lau protagonistak. Alde batetik, Gorri zaituko dinak, aurrelaria Ziztukilarra, aurrera Tolosa klubekoa, 22 urte ditu bera da. Baita ere, Astigarraga Mundarro klubekoa, 19 urte ditu, bera da, Ekain Lizeaga. Eta urdinez arituko dienak, el delantero viene de Fuenmayor, es del club San Cosme, tiene 20 años, él es Jorge Fernández. Un fuerte aplauso para él. Eta bere atzelaria, Oriotik dator, Lapke klubekoa da bera, berak 22 urte ditu, bera da Aratz Oliden. Eta zorte hon lau pelotariei, animo! Bueno, gara izan llegatu bera. Erloja berriro martxan, 8 eta minutu bat. Sakea urdin. Sakea Jorge Fernández. Ezkerrez. Lizeaga kondo erantzun. Horien. Lizeagaren pelotaka da bikaina. Ezkerrez oliden. Lizeagak errebotean sartu behar du pelota, botiboleaz. Gainean da. Ailegatu egin da Horienen pelota, biparetako ederra Alberdirena, eta tanto. Jo duen lehenengo pelota okerrez bali managoa. Hori da Gorri jokoa, atzelaria jo, eta aurrera bukatu. Teoria errexia da, Iñaki. Bai. Esate errezago, ezta? Hori da. Polite izan da. Jonen Alberdirena. Bat zenbaki duen pilota jokoan. Oso ondo. Horrez esan nahi du.
Ze bestetan referentzia goten da, pixua eta ez dakiz zeratakoa eta... Zer esan du, orain ikusiko dugu. Zabalean, bikaina Jonen Alberdirena, 2-huts. Torneoko lehenengo partidan gogoratuko dugu, promesa mailan Oian Etxeberriak eta Carmelo Lozak irabazi dutela, 22-11, Beñat Zubizarreta eta Joel Azkozen kontra. Sakean Alberdi. Sotamanoz erantzun Jorge Fernándezek. Lizeagaren pelotaka da. Olidenek Sotamanoz eraman. Alberdik, txokoan. Ezkerrez Fernándezek, atzeratu. Lizeagak ezkerrez. Oliden, Zabalera dator, ondo jaso du. Lauterritik atzeratu Lizeagak. Ezkerrez Airez, Olidenek eraman. Lizeagaren pelotaka da. Hau bai errebotera di joa. Bueno, ezkerrere sortu delako bestela errebotera zijoan. Beste bat ere atzera. Emanaz. Sotamanoz eraman Olidenek. Alberdik ere atzera. Sotamanoz beste bat. Alberdi. Hau da garrotea daukaten hau. Ezkerrez Airez eraman Olidenek. Txokoan ederki ikainatu. Ailegatu da Olide, baina ez di jaso. Ikaina. Alberdi artista, Bai. Eta Lizeagare asko gozatzen, eta benetan hasiera gustagarri eman dute gorri. Zein ongi ari denen ekain Lizeagare altura bilatzen eta pilota eraz mugiten. 3-huts. Narbi handiarekin, eta ondo jokatzen hasi da bikote gorria. Boleaz Fernández. Boleaz berriro txokoan. Aso Lizeagak. Fernándezek ezkerrez atzera, Lizeagak ezkerrez eraman. Indartxo atzeratu Olidenek errebotera dijoa, ez? Ezkerrez ondo eraman du Lizeagak. Txapa gainean moztu Fernándezek eta tanto derra. Bat eta 3. Urduinen erantzuna, hemen gaude, oso biziko batuz. Politia izan da. Bueno, pilotaleko era bat itxuratu zaigu, Asier. Bai. Ez da dena bete, baina 300 bat lagun bai. Da hori ondo dago. Oso ondo dago. Arazak izango dira datorren urtean, ja frontoia berrituta dagoenean, orduan ez dakit 280 oloko emazartuko gira eta arazak horan izango ditugu. Ara, kontra baina harrapatu du hor Jonen Alberdik Jorge Fernández Errioxarra, Zabalera joko zielakoan txokoan jarri du eta zuzendu nahi zenerako bidea, ja gaiztoa zen eta Alberdi birak egindako 4. tantoa. 4 tanto gorriak, 4 Alberdik egindakoak. Azken hau suertez egina, baina igual balio du. Intentzia guztiarekin sakea Zabalera atera du, ondo zegoen Oliden, baina ezin izan du pelota jaso, 5-1, sakearekin lehena. Bai, apur bat ez da lehenengo aldia, motz labur geratzen zaio pilota. Jonen Alberdi. Sake atera du. Oliden, gora! 6-1, sakearekin 2. Sake bizi izan da, baina... bueno... 6 tantoak berak eginda. Hori da. Hor da zizurkildarra. Sakea Zabalera atera du. Olidenek ondo erantzun. Lizeagak lautik. Airez erantzun izan du Olidenek, baina ezin. Hau Olideni apuntatuko diogu. Galduta bezala. Bai, beldurra tira dio golpea. Eta ezin izan du. Eraman pilotakari. 7-1, hau bai dijoala bizkorra, Xier. 5 minutun 8 tanto. Ez dako aurrekoaren antzik. Oliden. 6-tik. Lizeagak. Zabalera moztu, ze egin duen. 4-tik ezkerrez Zabalera moztu eta gazte tanto puskatera zaion. 8 eta 1. Bai, eta ekain Lizeaga eta asko gozatzen, erraz nahi eta ginen hori biten eta 8 eta 1. Atzea, sira menditen gorriek. Bai. Txakea luze. Esku ginez eraman Olidenek. Ezkerre Lizeaga Zabalera, Jorge Fernández Airez.
Jonen Alberdiren pelotaka da. Bostea mote egin, zeitik ezkerrez Oliden, ezkerrez Alberdiren pelotaka dago ere ederra da. Seian Oliden. Lizeaga lautik atzeratu. Arrebota ondora, Olidenek sartu eskuina. Aukera Zabalera moztuz, jaso Jorge Fernandezek, Lizeaga. Bote txarra egin dio baino ondo jaso du, Jorge Fernandezek atzera. Arazoak Alberdirentzat, atzelari lanetan egina jarria zegoen, atzean segitzen du oraindik, ezkerrez ondo jaso. Baketzegia bere tokira, Alberdi aurrera, Lizeaga atzean. Olidenek atzeratu. Zeitik Lizeaga. Oliden zeitik. Lauteretik ezin. Lizeaga jaso. Ongi eratz. Hemen beti izaten dute dura. Zeini apuntatuko diot, Olideni apuntatuko diot. Lizeaga ligatuta bezala. Hori nik uste Olidenek egindako. Olideni apuntatuko. Intentzio guztiz ezkerroman arrimatu du eta meritu martzio atzilariari. Oso ondo. 2-8. Eta Fernandez berare jogatzeko dago, esartzenetan erritmoa esatuz pilotari, partidari, eta ea Olidenek apur bat bizkarra erakutsi aldi honekaini Fernandez gehiago sartu aldadin. Sake erantzun du Lizeagak. Oliden, Lauterritik. Lizeaga bostean, ederra pelotaka da, bikaina. Errebotera doa. Botibolea zezin. Horrela bat zail izango da. Bai. Hori da jo behar hori. Bederatzi eta bi. Asko gustatzen ari zait, ekain Lizeaga. Eta Alberdi beti bezala ere, bai. Hori joa Julen. Sake atera du, Zabalera. Olidenek ondo jaso. Arrimotu pelota. Lizeagak ezkerrez, bostetik. Oliden. Bostean da Lizeaga. Olidenek bosterritik atzeratu. Bosterdian Lizeaga. Jorge Fernandez eskuinez. Ezkerrez Zabalera Lizeagak. Arreko sekulako agindu hau ez Jorge Fernandezek defenditu du. Naiz orain Herrio Sarrak txokoan galdu duen. 10 eta 2. Era banagusi kategoria. Beste abiadura bat ematen ari atletari eta lantzen darabiltzako. 10 eta 2. Boleaz erantzun du Jorge Fernandez esakea. Lizeagaren aze pelotaka da puska, tanto. Errebotera zijoan, zeitik Olidenek ezkerra sarta hori izan du airez. Ezin eraman, atxeen askatu dio Olidenek bere lagunari Jorge Bizandia Torre xerik behar diegu. Baina, haze tanto Lizeagaren. Nik uste lehentxeagoreak eratu hartzutela, baina Lizeaga ikaragarri gozatzen. Eta Oliden, ezinean ez, nezakit agian askotan defenditzeko garaien bolea zehar ezago izaten da, Sotaman sartzen ari da eta zaila da Sotaman kontrolatzea. 11 eta 2. Atxeena pelotarientzat. Eta lehen esaten genuen aurreko partiduan Oian Etxeberriak eta Lozak irabazi dute Zubizarreta da Laskozen kontra 22 eta 11. Eta esaten genuen galtzailari alik eta tanto gehien egitea komeni, ze 11 gutxi da. Baina hau daramaten bidetik orainik eta zailako jarriko zaie aurrera egitea baldin eta azka dute tanto kopuru itxurazko bat egiten. Bai, horrela jarraitezko laurean gatuko baitira. Bai. Saka, Jorge Fernandez emoztu txapa gainean, Alberdik ezkerrez jaso. Oliden, 3. kuadrotik, oso ondo, aratz. Eraman ordea, Lizeagak, boleaz Fernandezek eta jaso ezkerrez Alberdik. Zabalera eraman aita ez du asmatu Herrio Sarrak, orain boleaz etxekoan. Lizeaga aurrean dago. Haze tanto esatera nina, baina ez, Jorge Fernandez ondo defenditu da. Lizeaga aurrera taren pelotaka da atzera. Aire zeraman aratzek. Ezkerrez Alberdik. Olidenek eskuinez. Alberdi Zabalera, boleaz Fernandez etxokora, Alberdik ezkerrez jaso. Fernandez Zabalera moztu nahi, ez du asmatu. Lizeagak atzeratu. Oliden ezkerrez, tantoko gorradik joan. Ara. Lizeaga galdu duen bigarren pelota. 4 eta 15. Urdinak, Jorge Fernandez, Aratz Olidenek 4 dituzte, urdinak, Jonen Alberdik eta Ekain Lizeagak 15.
dantzan ebile dituzte, tantoren momentu gehienetan, baina azkenean pilotak hori gora joan zeio ekaini. Sakea Jorge Fernandez entzat. Jolun Alberdi sakearekin bitantu egin ditu. Sake atera du. Zabalera erantzun Alberdik, txokoan moztu Jorge Fernandezek. Alberdi jaso, bikaina. Zabalera moztu eta tanto, ederra. Osona, Jorge. 5-5. Jorge Fernandezek egindako bigarren tantoa. Bikain guruzatu. Arrisku gehitxo ere hartu 5-5. gabe, jakinik Julen txokoan zera. Oso ongi. Aber, pixkako motzen duten markagailua. Zediak horrexen eko du. Pixka bat ez duago izatea markagailua. Lizeagaren sake erantzuna aparta. Olidenek atzeratu. Ongi hor. Errebutu ondutik Lizeagak eraman. Fernandezek gantxa Zabalera, jaso Alberdik. Olidenek eskuinez, Alberdik hirugarren kuadrotik txokoan. Fernandezek jaso. Lizeagak ezkerrez. Ondo Oliden. Lauti Lizeagak atzeratu. Bost erdian Oliden. Lauterritik Lizeagak. Eskuinez atzeratu Olidenek. Lizeagak eskuinez, bolea Jorge Fernandez. Lizeaga aurrera doa, gozatu zederki atzean. Olidenek seitik ordea airez eraman ezkerrez. Alberdik ez du gozatu, Fernandezek ere ez. Alberdik airez. Olidenek ezkerrez. Bostetik Lizeaga. Bosgarren kuadron Oliden. Eskuinez Lizeaga. Olidenek bostetik atzeratu. Eta tanto honetan bikote urdina beste itxura bat ematen, Bai. Lauterritik Oliden hori otarrak atzera. Lizeagak seitik eraman. Eskuinez bikaina pelotaka da Aratz Olidenena. Lizeaga bostetik. Bolia Jorge Fernandez, minik egin gabe. Ezkerrez Julen Alberdi, Zabalera moztu Fernandezek. Alberdi txokora Zabaletik. Atzera Fernandezek. Eta gora Lizeagak. Ja, hirugarren pelota. Bai, eta ni uste Azken tantagotan gautu duena. atxeen eskatzeko momentu hona dutela. Eta araxo egingo dute begira. Bueno, markagailuare gure lagunek konpondu dute. 6-15 eta atxeenaz baliatuz. Errepaso emango diogu ditugun auzoko laguntzailei. Jose Mari Taberna, Platero, Antigoko Bodegoia, Danena, Gasteiz, aitzaki falterik ez dauka Antigok. Ondartza bertan, pelotalekoa bertan, jatetxe honak eta taberna honak ere bai. Juan Embargo probatzen jaki. Bai. Banan denetan. Hori da. Triku harri, Ñan, Antzala taberna, Olillos, Luis taberna, dena manan baino ez egun baten. Hori da. Omazu den. Bai. Partidu eta artean joan eta Tartean, bai. txintxo batzu jan eta gero esateko hemen zemuzko garen. Aspaldiko, Urgain, Bendaberri, Campus eta Zarika. Sake atera du Jorge Fernandezek Alberdik erantzun. Fernandezek txokoan, Alberdik ezkerrez jaso, neurketa 6-15. Alberdik ezkerrez, Zabalera, Bolea Fernandez, Lizeaga aurrean da. Ezker paretan gora. Laugarren pelota galdu du, eta? Bai. Bost eta utxeko partziala urdinak. Graziaz galduak, baina 7-15. Azken finean. Aurre oso ongi joan da, atzetik aurrera. Altura ongi biatu dira, ezker horman gora joan zidea. Pena. Sakea Jorge Fernandez Herrioxarraren zat. Hoi urteko aurrelaria. Sakea erantzun du Lizeagak. Fernandezek atzeratu. Lizeagak. Seitik. Oliden. Oso ongi edat. Bigarren zati honetan pausu bat aurrera egin du Aratzek, Lautik atzeratu. Aratz Olidenek. Lizeagak ere bai. Bost erdian Oliden. Lauterritik atzeratu Lizeagak. Ezkerrez Oliden. Lizeagak atzeratu. Ondo. Seitik Oliden. Lizeaga lautik. Boleaz Jorge Fernandez. Lizeaga aurrera joan da eta ezkerrez atera pelota. Olidenek eskuinez.
Alberdi Zabalera, Jorge Fernández ondo, defensan. Lizeaga posterritik. Txokora Jorge Fernándezek aukerakoa. Alberdiri honek tanto. Txokoan arriskatu dut aspaldiko partez. Tantoa gorrientzat, 16-7. Alberdik egin duen 9. tantoa. Bai, txokoan bizko luztun ginen normalen minera egiten da. Batzunetan, bueno, nahiko arro eta mantxo utzi du eta demora gandu Alberdi bitxi eta kontrera esan tanto egiteko. Alberdiren zasakea. Solano epaileak adierazten digu, bat zemaki duen pelota dutela. Lizeagak Eskuinez. Hori dene jaso. Lautik Lizeagak. Bosteririk olien. Lizeaga Eskuinez atzera. Hori otarrak olien denek Eskuinez. Lizeagak ondo Fernandezek utzi. Hori den datorra horrera. Lauteretik Lizeagaren pelota kada bikaina, rebotetik ez tarruti izango. Olidenek ezkarra zekarri. Lizeagak altzera. Bozatuz. Zeitik Oliden. Lizeaga bostetik. Ezkerrez Fernandezek biparetako orain berak. Jaso Alberdik. Txokora Fernandezek eta tanto ederra. Bikaina. Bikaina. Oso ongi mugitu pilota, oso ongi naztu du. Hor ikusiko dugu, Soldamanoz Ormabiko jo duenen. Hortxe egon da tantuko gakoa, aurrera egite hortan. 8-16. Ikusten dugun. Kaldien errepikapena, orna Hor biparetakoa. aurreratu da, hor zabalari eta gero txokoan. Aukera ikusi dut txokoan. Pelota hortxe dut eta Lizeaga ondo egin du pelota horren bila askotarik. Zortzi eta amasei, sakea Jorge Fernández Arrioxarraren zat. Ezkerrez Lizeaga jaso. Oliden, indartxo atzeratu. Lizeaga errebotu ondotik ezkerrez, kanpora. Merito Olidenena. Bai. Bueno, markagailu ari dira txekontzen, Asier. Ari dira. 15 eta 2 egon dira, eta 9 eta 16 daude. 7 eta bateko partziala urdinentzat. Bai, izan duguna ez Juste Fernandez hasieratik ikusi dela jokatzeko dagoela. Eta, bueno, Lizeagak egin dituen utxegite batzuk aprobetxauta, Aratzek ere aurrera pausa emandu. Eta orain beste itxura bat ematen, bikote urdina. Jorge Fernández, sakean atera du. Lizeaga zeitek erantzun. Oliden. Alberdik irutarritik. Fernándezek Zabalera, kanpora. Bai. Bueno, nik ez dut dudarik izan, ez dakizu nola ikusi duzun, Asier. Ba, niri dudakoa iruditzen. A ber, errepikapen ikusiko dugu. Txoperin aurreko epaia bertan zen, a ber, errepikapenean. Jose Feliz Solano epaia bertan. Hori den ezak erantzun. Hala, Alberdi ez da ondo jarri pelota hortara. Galdu egin du, Alberdi galdu du lehenengo pelota. 10 eta 17. Amar eta 17, Isake Fernandez entzat. Alberdi Isakearekin bitanto egin ditu, eta ez du bakarra egin orain di Fernandezek. Botera erantzun du gainera Sake Alberdik. Oso Sake laburra atera du. Eraman. Aukera Fernandezek. Kantxo Zabalela milik egin gabe kantxa erdian utzi du. Alberdi txokora, jaso Fernandezek. Lizeagak atzeratu. Oliden. Bosterritik Zabalela atzean. Lizeagaren pelotaka dagoena da. Zeiterritik. Oliden ekutx. Bai. Eta pena da, eta azken tantutan beste araz bat ikusten hasi gara, hasierako alderauta askoz ere errazago mugitu da pelota, noiz behinka ekain ere bizkarrera guztien eta pena, txapara joan izan pelotaka dago. 18 eta 10. Jonen Alberdiren sakea. Sakerekin honek, bi tanto, bi segidan, 5 eta batekoa eta gero 6 eta batekoa. Olideren erantzuna. Lizeaga Lautaritik. Ondo Oliden, bikaina pelotaka da. Zeitik Lizeaga. Oliden, Eskuinez arrimatuz. Lizeaga Bosteritik.
Hiruan da Jorge Fernández eta Zabalera. Alberdik ondo bildu du. Hori denen pelotaka da. Hore egin zen aukera, ez. Bost erditik Lizeaga Zabalera. Hori denek ezkerparetan sartu, atera Alberdik. Botera jokatuko du Herriotxarrak, Jorge Fernándezek. Moztuz, Lizeaga ondo, atzeratuz pelota. Hori den bostetik. Zazpian Lizeaga. Zazpian, bost erdian, markatu. Zazpirik ez dago. Arozko kuadra dauzka, 3 metro erdikoak, baino 6 kuadro erdi ditu pilotalekoak. Txokora Jorge Fernándezek, ezkerrez Alberdik, ezkerrez Jorge Fernándezek, Lizeagak. Lautik gutx. Merita Jorge Fernándezena, 11 eta 18. Ongi arrimatu eta piloteka zaila zen. Begira, lehenengo partidoan 10 egon da gero galtzaileak Beña Zubizarreta eta Xoel Azkoz 11 gelditu dira. Etxeberria eta Lozaren kontra eta hemen 15 eta 2 egon eta 9-3 partziala sartu dute urdinak. Hau gere ja 11 lortu dute. Zake erantzun du Lizeagak. Jorge Fernándezek atzeratu. Lizeaga bote txarra egin dio, ondo jaso du. Zabalera Jorge Fernándezek. Jaso Julen Alberdik. Atzeratu Jorge Fernándezek, boleaz Lizeaga. Jorge Fernándezek ezkarrez itxokera, biparetako Alberdik. Iritsi eta atzeratu Fernándezek, boleaz Lizeagak eragan. Ez du txarra Jorge Fernándezek txokoan, jaso Julen Alberdik. Ezkerrez atzeratu Fernándezek, atzelali dago Alberdi eraman du. Hortxe du. Atzera Olidenek, Alberdik atzean segitzen du. Lizeaga aurrelari, Jorge Fernándezek Zabalean, tanto! Ondo dominatu dute urdini tantoa Jorge Fernándezek egindako. Bosgarna 12 eta 18. Bai, eta pilota partida aldatu da. Orain gorria bizitzen dituzten, nagusi tantoa. Jorge oso ongi mugitzen pelota eta Aratz ere bizkarra erakusten. 12 eta 18. Gogoratu baino ez, ikusentzulei, bihar bigarren eguna izango dugula, bueno, torneoko bigarrena, Antigon beraz hirugarrena, larun batean izan genuelako lehenengo partida, baina bihar bigarren eguna torneoan. 7 eta baita ere, eta hementxe izango gaituzue. Eta gogoratuko dugu, txapelketaren egunak aste artea eta asteazkena direla, baina datorren astean, hilaren 15 jaieguna dela eta, partiduak aste artean da asteazkenean izan ordez, asteazkenean da ostegunean izango dira. Beraz datorren astean asteazkenekoa bai mantendu, baina aste artean izan ordez ostegunean. Sake Jorge Fernándezek. Bosterritik jaso Lizeagak. Fernándezek atzeratu. Lizeaga jaso ezkerrez, Zabalera. Hori den. Lautertik. Lizeaga 6tik ezkerrez Zabalera. Bikaina. Jorge Fernándezek jaso. Okerako pelota Alberdik. Atzeratzera baki. Hori denek aire zeraman. Alberdik irutik. Ondo hori den. Bostergian Lizeaga. Ezkerrez hori den. Lauti Lizeagak. Lauterdian hori den. Ezkerrez hori den orain. Lizeaga lautik. Bosterritik hori den. Lizeaga dejada bota du. Antzeman dio Jorge Fernándezek eta ondo jaso. Orain Lizeagak atzera. Hori den bostetik. Hori den txokoan. Alberdi jaso. Hori denek botera zerrean txokotik jaso. Alberdik atzeratu errebotera di joa. Jorge Fernández atzelari orain, eraman du. Hori den aurrelari. Lizeagak atzera. Erreboteatu jokatu behar Fernándezek eta ezin. Bikaina. 19 eta 9. Orantxe ordu erdia partidu hasi dena. Aurreko partidoko 37 minutuk iraupena izan du. Hau orantxe, 30 minututan. Pelotariak eskertuko dute. Hor da Julen Alberdi sakean. Intentzio guztiarekin Zabalera. Olidenek eskuinez eraman. Ezkerz Alberdi txokoan, tanto. Engainatu du.
Jorge Fernández Zabalera botako ziolakoan, txokoan eta tanto. Bai, eta arriskutsu dago Julen, partidua hasieran aukerak izan dituenean erraz jokatu ditu, gero partiduen zati batean aukerak ditu horrezuenean itzalpean ikusi dugu, baina orain berriro ere aukera izaten denean erraz amaitzen du tantoa. Sakea Julen Alberdik, 30-12, berriro sakea Zabalera, Olidenek erantzun, Lizeagak lauaren kuadrotik atzeratu, ezkerrez Oliden, Lizeaga kantxa erdian, Fernández pelota bila lautar dira, Lizeagak atzeratu, erreboteko zulu ondotik Olidenek eraman, Lizeagak atzera, Oliden bostetik, Lizeagak atzeratu, ezkerrez Oliden, Eskoinez Lizeagaren pelotaka da, errebote ondora Olidenek eraman, Lizeagak ezkerrez Zabalera moztu, Jorge Fernández jaso, Julen Alberdi, Eskoinez Lizeaga barkatu Eskoinez Jorge Fernández, Lizeagak orain, bolea zetxokora Fernándezek, jaso Alberdik, ezkerrez zetxokoa Fernándezek, Lizeagak jaso, Lizeagak sotamanoz bekainatzen jarritakoa, zeitik Olidenek, kanpora. Txoperena bere zelantzak izan ditu, Jose Felixek azkar altxadu osoa. Txoperena Jose Felixek egitea. Horrengoan ere duzte Jose Felixek. Ezin ikusi. Azken sakea Julen Alberdirentzat. Jendearen txalo artean. Zabalera ateratako sakea. Eraman Olidenek. Alberdik ezkerrez. Jaso ezkerrez Olidenek. Errebotoko zubotik Olidenek eraman. Alberdi pelota bila. Kantxa erdirgiti pelotaka da atzera. Errebotoko zulotik. Ezin eraman. Olidenek eta hementxe bokatu da partidua. 22-12. Lehen partidua ez dela 33 minutuko iraupena. Izan dute susperlitxo bat galdu duten Jorge Fernández eta Aratz Olidenek, baina ez da nahikoa izan. 22-12. Bai, nik uste bi partiduak ere pena, emozio gutxiko izan direla, 22-12 amaitu dira. Baina, joko aldetik gauza politiak ikusi dugu, partidu erritmo politan jogatuak, biak ala biak, eta txapleketari hasiera politan bainutela uste. Estadistika errepasatuz, Alberdi, laukoteko esango nuke, 11 tanto egin ditu, galdu bakarra, Lizeagak ere oso ondo jokatu du, baina bolada txar bat izan du, lau pelota galduz guztira, 5 tanto egin. Eta urdinetan, Fernándezek 5 tanto egin ditu, saketik bakarra ere ez, 2 pelota galduz, eta Olidenek egin 2 tanto galdu 3. 22-12, zeizen da gehien gustatu zizuna, Asier? Bueno, gehien guztiztena igual esango nuke, ekainen eskuina da ezkerra ere, bai, pilota oso erraz gozatu duela, oso erraz mugitu dela, eta ekainek batez ere partiduaren momentu. Irabazetako gurekin, Julen Alberdi, zorionak. Asko bai. Irabazten nastea beti da importantea, gaur ere bai. Bai, genek iraztea oso importantea, batez irazi nahi genuen, baina gaur partioa jarri zaigun bezala tantoke balio zuen, ze ohandik beste partioa falta, eta hau baino, remonta holako baino okerrago ikusi txeu, da ez dugu bat erlagatu, errongoare hoita bi arte tope jogatu beharko dugu, eta gure lan egin da berri irazteun. Julen, 15-2 ematen zuen dena eginda zegoela, baina ez zegoen dena eginda. Bai, 15 hasi geha, hoxe, saketikan restoa ekaine gozo ondo aprobetxatzen da asko luzatzen hasia, ez? Gero pelotak brillo pixka galdue, haike
bat emeritu ikendu gabe, ez? Haike hasieran inkomodo baitu da, baina haike pixka jokun iniziatiba hartzen zuen emina handi hori zuen, da ikusi du, 15 bitik ez dakit, 18 eta 11 olago matetorria, eta gurire azkenen bildur pixka bat sartzea gorputzen, baina, bueno, lau tanto genitxun, da inditeu nola ala eta guztua irazita. Nola dijo udara, zu ere pentsatzen dut, beste asko bezalaxe partida askoekin. Bai, desente bai, baina, bueno, oaingoz, aiz ezkigu eskuk aguantatzen, da antigo beti izatea torneo matea, eta abuzun bukaera arte aliatze bagea torneo honetan, seinale ona izango, eta fresko aliatzen saiatuko gara, naiz eta partiu geuki. Eskerrik asko eta zorionak. Eskerrik asko. Har beste laguna zakontatzen egon. Ekain Liziaga, txaldeon da zorionak. Txaldeon, eskerrik asko bai. Bueno, esaten nion Juleni, bentaja handia izan duzu, 15 eta 2, eta gero ez dut esango sufritu, baino, 18 eta 12. Bai, hasieran bila nahiko bizia, segia, eskuta eta txispa egin da. Nahiko ondo, baina, bueno, gero, ostia, partida usatzen junda bezala ni nekatu pixkat eta fallo batzuk egin diteu, eta, ostia, pixka hartu batu da. Bai, tanto edarrak egin dituzu lehenengo partidan, da gero tokatu zaizu. Hiru segidan galtzea tokatu zaizu, baina, bueno, ez daukazu aitzakerik ondo irabazi duzu. Bueno, bai, bildur horrekin etorren, altura, frontoi txiki honetan altura ematen da, ez demo zibiliko baina, bueno, nahiko ondo, eta fallo batzuk bai, baina, bueno, nik uste partidua nahiko ondo jundala, eta irazi egozak nahikoa. Asier Arteagari komentatzen ean, egin dituzula pare bat ato, edozein aurrelarik unarekin firmatuko zedituela hor, lau horreko atrotik bozutako pelota bat, eta bueno, gozatu duzu egiten. Ba, nik guztu batzen, eta aurreko joku hortan da guztu ditzen, eta hostia, frontoi hau hortako beharra, eta gaur atei da, igual urrungoan ez, baina bueno, gaur atei da eta guztua, etxea. Lan asko mandiozu uli deni, Bueno, intentzio izan, atzia mantendu, alik eta gehiena, Julenek artista eta horre bukatuko eta alik eta gehiena atzia mantendu, erdipari hortan pixkat, hostia, forte hasia, o ni bajatu den pixkat, eta hortxe biliga, baina bueno, azkenean pixkana lortu dugu, bukera laitzia eta nahikoa. Gaur zu guztiekin lehenengo elkarrizketak, danei harin naiz galdezka, nola dijoan uda, pentsatzen dut, torneo asko, partida askorekin izango zarela, ezta? Bai, ointxe epoka honetan partido gehiagi egia esan da. Eta torneo galde guztatik. Baina, bueno, pixka partidiokin da, pixka kalendariun jarri eta... Eskuaketan, no? Bai, esku garki, osake garki. Hone daukan honena, hemen zaila dela partidu luze bat egitea gaur ere, 39 minutu da, bentaja hori bintza badauka, pelotak edakutsi goten direla hemen. Bai, bueno, gaur bai hemen atzian bat abestiekin ezin dugu pelota aldatu, osea, probatzeko eta nahiko esplosibo eta partidua. Baina, bueno, hemen partidu luzien ezkego, beru honek nahi balakatu. Baina, bueno. Gain, eskerrik asko eta zorionak. Eskerrik asko. Gure partez hauxe gaurko, hemen bukatzen dugu, baina bihar badakizue, bihar arratsaldeko 7:00 5:00 aurrera, hementxe izango garela. Eskerrik asko eta arratsaldeon.